guztientzat, minbiziaren aurka aukera berriak lelopean Laster EITB maratoi egingo dugu, eta urtero legez gonbite egin, etxeko guztiei miluztoi ere gurekin parte hartzeko. Zuek ere zuen ekarpenak egin, esan bezalaxe, aurten bildutako diru guztia minbiziaren ikerketara bideratuko da, beraz, lagundu, zuek ere zuen aretxoa jarrita noski. Lehiakideak prest ditugu miluze astera goaz eta euren beharra daukagu! Jon eta Asier, Itziar eta Ander, Jokin eta Unas! Honek bai animatu direla, duetan etortzen. Jon eta Asier, zopatxu bet hartute badatoz miluzera, indartxu zatozia? Bai, espero. 9. saioa, Jon Asier, harin esaten da, baina gero egin behar da, 1.525 euro. Asier, diruzetarako. Irabazitakoa oraindik. Bazkari bat bintzat. Momentuz. Lehenengo bazkari bat, gero ja ikusikoa. Geratzen da, Bai, baina, bueno, pixka jasotzea ere. Bueno, vale, Jon, zein tentzino? Sopan bat. Kapritxoaren bat, bai, ezta? Bai, bueno. Bueno, unibertsitateko lagunak dira, Jon eta Asier, zer dinoie klasekideek eta? Bai, bueno. Fan kluba daukazuela entzun dut, bai? Fakulta bien? Bai, gure aldian dauz. Bai. Eta gaur zein tentziorekin gatoz? Zaku eskuratzea? Alba da, bai. Bai, Erto, mutilek ongitorri. Gure arantzarrak ere presente, Itziar eta Ander, Gabon. Gabon. Hirugarrenez, miluzen, momentuz, dirurik ez du lortu, hortxe beste arantzatxo bat, noski, eta bideo horretatik, Ander, antza proposamen bat iradokizun badaukazu egiteko? Bai, berdizera haietzen balima gara sokatirara, egitazko soka bat, ekartzen aldi guten, sokatira egiteko. Anderrek egin nahi du sokatira fisikoa, baina galderak erantzun sokari helduta edo irabaz ezala sokatira indar gehien duenak. Bueno, bi gauzak ite aldire. Kombinatu bat, ezta? Einzu inoiz, Ander, sokatira? Bat, txikitan, bat. Bueno, gaztetan. Bai, ondo. Fede gehiago duzu indarrean, adimenean baino ez da posible. Ze, ondo ari zaret, Bai. Falta zaigu beste koskatxo bat. Gaur gaindituko dugu Itziar koskatxo hori. Nahi genuke? Ia ba, animo bikote. Jokin Unas, zemuz? No. Ondo? Hai, gogotxu. Gogotxu, umoretxu, zatozi, Jokin, ondik? Tolosatik. Ala, bestie. Baizer gama? Baizer gama? Unas, nondik? Elgoi bartik. Ala, bega! Populismoa, hori da populismoa. Jokin, hartaren historia ikasten zabiltz? Hai, Zederra, non ikasten zu? gazte izen. Tolosan uste nuen hori. Eta nahi momentuen, zeri buruz ari zarete klasin da berbetan? Ze ez, Babiloniatik hasi berriaino eta Wow. ulertzez dituten gauza asko. Ze ona. Hortan ari gara, ez da ulertu nahian. Bizikleta, afizio, musika, bueno, parrandatxue holan geuzek, ez da? Bega, dirua gastetzea dena. Oso ondo. Bueno, irabazi ere bai aldela. A ber. Unas musikaria zara. Bueno, bai, Ze taldetan? amildegi. Ondo. Bueno, ja lagadu. Dela gutxi eman genuen azkeneko kontzertua, baina, bueno. Ze jozu? Bueno, ni garrasi txenuen. Oso Ni garrasi. oso ondo. Zakua irabazizkero igual. Igual, bai. Zaratari gabe fonduan, Ja, gaizki. egingo dugu zarataz, ezkezkatu. Unibertsitateko lagunak, Jokin Unas, eta bromi ez zabala miluzera etortzi Jokin zelan gau? Hasieran nik uste gehiena, zela broma esela zizala esan zian. Apuntatuko gat, jungo ga. Talako baten serio esan zian, baina apuntatuko gat. Bai edo, bai. Bai, venga, guazen ba. Ondo? Sorte hon, ongi etorri. Ja, Eskerrik hemen asko. gauz, eta orduen egin beharko dugu zer. Hori da, eta broma gaipatu ditugu, zakuan dagoena, eta broma, Erne, gaur jokoan, 58.625 euro. Eta ez da broma, publikoak maiteminduta gauzka. Bideberri institutoko gure laguna, gapa Donostia! Osondo, jende ona. Ez da broma, eta egunen baten banatu beharko. Ia zer gertatzen da. Ni pentsatot ez kauzela prestatute inor, baina Gaur? bueno. Bate da, A ber, bihotzak indartxu behar ditugu, Emozio gogorrak datozkigu aurretik. Jon Asier, arrasto. Azteko kontzertu batzuk eskutatu ditugu, eta ia asmatze ditugun. Lehenengo arrastoa txapel moduko bat darama. Peratxigua? Itziar Ander, Olentzero. Jokin, Unas. Kalimero. Ilarak sortzeko gai da. Paso. Itziar Ander, Taquilla? Jokin Unas. Paso. Hiriaren arabera kolorez aldatzen da. Zorrazta ona. Beherapenak. Itziar Ander, Markezina.
Jokin Unas? Otako agentia. Besarka bat. Eskua altxata agertzen da. Taxia. Taxia! Taxi! Hirurogeita hamar puntu! Ilarako da gizuzuk. Buah, zai Iluzeko eta zai. afariren baten, Bai. Antxon beti zain. Eta gero ezin etxera joan, Jaro? eta gero herri eta etxean eta drama. Itzi Arrander. Lehenengo arrastoa, bigarren taulan. Zebak hasi erantzuten, gorrituta dabil beti. Lotxa. Jokin Unas. Olentzero. Jon Asier. Semafora. Kamioi bat, baino askoz handiagoa da. Baina asko zondiagoa. Eguzkia? Jokin Unas. Zepelina. Jon Asier. Mozkor kontuak beti, Pizarra. Ikusi dezakegula diote. Gertu, Itzi Bai, Arrander? oso gertu. Ziarrander? Kometa. Jokin Unas. Marte. Oso ondo. Ondo! Lauro gai puntu! Ikusten da, Martetik, bai? Ikusten da. Jakinezkero begiratzen holan gorrizka izaten da gainera. Ni jende ikusten dut arteka horrela. Zerura begirata. Marten. Marten, ondo dago, bai. Marten. Jokin Unas, miluzen. Hori da? Bai? Taulako lehenengo agertu da, lehenengo arrastoa azpikoa edo gainekoa izan daiteke. Gona. Jon Asier, Erropa. Itzi Arrander. Janaria. Ez galdetu zergatik, zuriak dira gehienak. Ezurrak. Jon Asier, Esparragoa. Itzi Arrander. Izarak. Izarak, osondo? Ondo! Izarrei begira aurrena, izarrei begira ondoren. Ze ono, izara garbi bat. Ia ba, bai, Gustaren zait, sentsazio hori. bai, Berezitut garbitzen, hasierakoe. Baina sentsazio hori horrela, garbi. Garbitu berri Jon askotan, Asier, bideo batez, puntuak ere, 80 zuentzat, etxalo bero bat, bai, barretu. Azina ez izarekin hemen. Izara garbiaren sentsazio eder hori, bai. Jon Asier, ikasle pisuko izarak nola daude? Garbixak. Bai, bueno, sinetxe egin beharko dugu. Izarak ari gira imintzioka etxetik nik uste dut. Hartu lekua bikote, Itzi Arrander bestaldean zuek. Datoz hiru kontzeptuak eta. Demora. Eta hasi. Koleta, trentza, Bai, motosa, bai. Bai. kazuela, sokaldaria, argina, no, sorgina. Bero. Aztia. Bai. Aztia, bai. Ez gizara. Hegaztia. Zezena. Beia. Beia, bai. Beia egaka. Dumbo. Ez, hori zut. Txaron, Beia eta beste zozer gehiago. Beiak buztanakin ulila hil. Eulia beia molestatzen. Eulia beiaren gainean. Bai, dikan. Neaz, oso ondo hori da. Itzez hitz. Tolon. Oso ondo. 70 puntu pazuek. Oso ondo. Dumbo, bai, bueno. Irudimena hortarako dago. Itzi Arrander erabiltzeko, orain irudimena isil-isilik imintziok zuek. Eta Jokin Unas beste aldean, zuen irudimentxu, Bota proposamenak ia zerratorren. Egaka. Debora. Zuk zein. Pentsatu, aurrena. Zukori. Vale. Ozen ba? Gidarixa. Kamioi gidarixa. Ez? Hegazkin gidaria. Ez. Helikoptero Beste gidarixa. bat, ez. Avioneta, autobusa, kamioia. Arrander beste modu batera egin da. Furgoneta. Ez? Trailer gidaria. Ez? Beste bat. Tren gidaria. Ez? Makinista. Ez. Gidaria ez, zer da? Bidea. Bigarrena. Bagoia. Untxixa. Ez da untxia. Txerrixa. Bai, beraz? Txerristerra. Drai azpikoa. Bai, hori da. Venga. Bia, banatu lanak eta hasi. Telebista. Ez.
nahiko lan, beraiek ere egia zen. Suziria bota. Txapliua. Pregoia eman. Pregoneroa, Nortzutiez. alkatea eta Bai, pregoneroa. Alkatea eta... Ai, zinegotzia. Hartu leku, Oh. Oso ondo jokin, Ze... Trena bez, ez da, tranquilitatea tebili gara. Alkate xoxoxa marrato gatu zaigu horrela. Eta gero, gure herrian, trena, horrela, ez? Eta, Ez izan alkate soso samarra. Ez. Dena maite ditugu. Bat, 20 puntu. Dena maite ditugu. Sekretu konta barik, bai, Bai, bada. Hemen esperientzia dako jo batzuk. Jokin unas, inintxoak zer moduz? Ondo, espero. Artearen historiara pasada hile hau ere bezedez. Hartu lekua, Jon Asier. Hemintzeko babiloniko batzuk. Bai, ez da? Zeonak. Bueno, eaz estilotan, denbora. Vale, hasta ese. Bai? Zora garri, basi. Jan, Matxa. Hilda. Matxa, Bai. bikain. Karratua. Toalla. Pero, Playan, toalla saldu. ez, Alfombra. bai. Zorra. Ia ba. Bateristia. Esamina. Bateristia. Musika taldea. Musika zer? Perkusioa, xilofonoa. Eta gitarristia. Musikaria. Musika Gitarristia. kontzertu bat. Musika? Kontzertua. Ez? Musika taldea. Esan duzu, Jon? Musika kantantia, musika abeslaria, musika abeslaria, ez. Zer da? aditua. Musika Zuzendaria. Pero, musika Zer da? produktorea. Ez? Musika... Idazlea, musika jolea. Ez? Zertan ari zaioa? Kritikoa, musika kritikoa. Kritikoa? Entzulea. Irakaslea, motelea. etxita baina, etxita eurek. Etxita iritsi gara baina irakaslera, ez? Musika irakaslea, etxita uste dut batemat badagoela, Hori da. Animo denoi, Boa. Bi berroina, venga, oso ondo. Ni musikari izan nahi nuen eta betxe nago. Bueno, puntutxo batzuk banatu ditugu taldean egindako ariketa, eta orain bakarkako lanari ekiteko momentua eroglifikoak datoz. Eta, Jon Asier, prest? Bai. Bai, eusteko, venga, betiko moduen. Lehenengoa denpara. Gehiago ez azteko, Errotik. Errotik atera. Atera. bikain. Wow. Bikain, erro, barruen, bueno, tak badaukagu, beraz tik geratzen da, errotik, eta ikusten dugu, tera doala. Errotik atera, oso ondo. Bigarrena, Jon Asier, denpora, bukatu dira, I palillo, ez. Izotzak. oso ondo. Oso ondo, zotza, palilloa, eta ikusten dugu, eta zotzoiek, izotzak, oso ondo. Hau ere ikasen bitxuan. Bai. Gerratu izan da, ez da? Momentu latzak, egun puntu zuentzak. Itzi Errander, eroglifiko pare bat, zuentzatbe bai? Bai, ez da? Somatzeko prest. Bai. Lehenengo da, denpora. Non darrala, zure laguna? Akarra, azeroa. Bale? Ataxia. Ez, karra nolakoa da? Naranja. Ez. Gratis. Bai? Astigarraga. Nola esango luke? Astigarragarra. Ez? Akar gratis. Ataxi. Baina nola esango luke? Orentzarra. Orendarra. Oso onak. Gratis. Afrika da. Kotxea doan, bai. Doan gratis, baina ingelesez behar genuen. Afrikar. Afrika. Charlesek ingelesez hitz egiten du. Afrikarra. Charlesentzat auto guztiak. Free. Danak. Bai, Danak. ofizialak eta... Danak. Ea bigarrena bigote, Itzi Errander, raupa, denpora. Abesten duztun aldiro ematen didazu. Aujira lo... Auzo. Auzo? Lot. Auzolotxa. Bai. Auzo. Oso ondo. Urrearen zeinu kimiko hau laburdura, hau zo, eta lo zegoen txanmagoa, baina eneken dute auzo lo txa. Gertain zaizue? Batzutan bai. Abesten Ke hasita. ba. Ez? Ba, hasi abesten orduan, Ander. Ez da programa. Bueno, lastima. 50 puntu zuentzat.
Nik izan dira bate baino gehiago, Antion, ni iluzeko eskuarekin hasten zarenean, benetan, Osondo beste zuzuk? Eskerrik asko hori izan nik ere, baina ez sinisten. Bai, osondo beste Iaskik esan dagoan, orduan sinetxiko. A ber, guk jazemat performance egin duz. Gabona eta kube, marato ikue, osondo besten zu? Uste dut gaur ere performanza datorrela, Bai. Abestiarekin. Epa, publikoa Erne. Bale, publikoan nahi dau, bai, Bai, ondo. Jokin junaz, eroglifikoak aurretik. Zemuz, haulan eroglifikoek eta? Batzu bai, beste batzu. Haure bada artearen historia? Honek, nik historia. Zorte gano non, mutilek, denpora. Oraindik ez dut etxea. Zer da? Zer da? Apaindura. Apaindura. Apaingarrik. Apa badarantzunaren zati. Apaindura. Apa? Apaindu. Bai, apaindu. Bueno, Mapa, hemen dute apa, indu, dain iruzatitan rainik ez, apa, indu. Osondo, apa, indu. Apa indu. Horra lagunak esan zioten. Apa indu! Animo, animo. Animo. Mijara eroglifikoa. Mi gente, bigarrena, denpora. Oso gaizki deramat. Gram, Gramatika. osondo. Instagram, iruzatitan lehenengo biak ez ditugu behar. Gram, a, tik, a. Gramatika, osondo. Gain, 1 puntu, bikote. Aupa. Eta gramatika aipatuta, zazpikitxo bat, Aranek bidali digu, Arrasateko elkarte gastronomiko batetik. Elkartetan hainbat oharri izaten dira gero, ontziak, non, untzi eta bar. Bai. Oharretako batek, euskaraz, honela dio, Erne. Estalita hemen utzi behar da. Estalita, ze estali? Gero gaztelerazkoak dio. Kubiertoak, bertan uzteko, estalita, kubiertoa, alegia. Kubiertoa, Joe. estalita, bezala. Estalita hemen utzi, eta ez da bakarra, beste ohar batek dio, behin erabilita garbitu behar da eta utzi unearen beste erabilera baterako. Eta jende alkartean, zer egin behar dugu? Horrela xedabiltza, Arrasaten oroar, beraz. Animo denoi, eta bezarka da bat. Ondo. Egon dizuela. Bai? Eta diinot, performanza datorrela, ze etorri zaite publikoko, taldeko ordezkaria. Antion, Niluzeko eskuarena orain arte bulegoren bertsioa eta ondo, baina nahi dugu zerbait rokeroago bat. Esan dira, zuk markatu 4 eta hasiko gara. Prest zaudete? Bai, venga, 1, 2, 3, 4. Eskua. Berri! Etxo! Mi luze, eskua. Haupa zuek! Aupa! Muga berriak esploratzen, Bai, ze nivel zuek, zeuen bururi, venga, ez etxara. Ze Ondo, hona, beretik. aupa danazki, venga. Oso ondo. Bertsio berria gustatu Asier? Bai. Bai, Nola da? indarrak hartute. Nola da? Ez dakit, ez. Paso. Mi luze. Bueno, Asier nahi du ja eskua zutenean. Pauxe zuena. To! Holtzan dabil. Hori anuntziatua. Lehenbiziko galdera. Nola du izena Bart Simpsonen anaia gaiztoak. Jake, Barto, Hugo edo Krusty. Hugo. Bai, existitzen nau. Gambaran bizida. Bai, Eta mate iziote hildako arraiak eta... Sorpresa, benetan. Bai. Ah, Ze zentzumenekin du zerikusia, fantosmiak, ikusmena, usaimena, entzumena, daztamena. Entzumena. Ez, Ikusmena. ez da ere. Fantosmia, ikote? Usaimena. Bai, aluzinazio modukoa, inguruan ez duzkazun usainak usaintzera zaramatzana. guau, bai, ona edo txarra. Bitatik izan daiteke. Bai, norrari da bizkotxo bat egiten, inorrez. Hori da, gaixotasun hori. Bai. Bai, holan usain gozo bat, Goxoa maitesuna. da, hobeto, aukeran. Claro. Ia ze usain duen, urrengo galderak. Galdera da, ze musika taldek argitaratu berri du ez etxikantua. Asgard, Urtz, Latzen edo Linton Town. Urtz. Oso Zautu da, hotxa, Jonek, ondo. Segi ba. Zein da Bernardo Atxagaren izena?
Jose, Juan, Kepa edo Mikel. Juan. Rebotea. Jose? Bai. Segidazu Garmendia, oso ondo? Ene! Gure Bernardo Atxagaren Noski. izena. Jon Asier! Norena zen, Izaro Andresek eduki zuen lehen gitarra. Aitarena, amarena, aizparena, edo lagun batena. Lagunana. Bai? Begira gero. Goltzan dabil, Naizen. itxaso paiak esana. Aurrera? Bai. Zein da, eskakitanen abestian ezkutatu dugun hitza? Gorri edo bertz, bakarra aukeran, gonbidatu nauzu batera. Lagunekin batera, zomorroekin, besteekin, mozorroekin batera. Zomorroekin batera. Gonbidatu nauzu zomorroekin batera. Te! Eta oraindik ez dute argi, Jonek eta Xerrek. Venus ispilu aurrean margolanean, ze elementu gorri gailentzen da. Maindirea, soinekoa, gortina edo horma. Gortina. Ondo. Erre? Hasi dira, baina oraindik ere Ez. ez ni askatu. Ze kanturen hasera da hau. Macho Man, Ez, jarri. Money, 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 YMCA edo Can't Stop the Music. Bai. Azuk zen. YMCA. Ondo. Ondo. Haurenekin, koreografia, CA. CA. Ados. CA, bueno, letra desente argituta. Jon Asier! Ez, Ez zoin etxen. Aurrera. Ze erantzungo dute Australiako kirolzaleek? Auzi! Entzun da. Ai! Au! Oi! Ye! Oso fina dena, Oi ez. Bai? Au. Ez? Oi. Oi, Doner. Nire etorri zait, nausi. Nausi. Askatu nahi duzu, Bai. Plazandra hitzak laburtu dezake naizen hori. Plazandre, gure itziar. Ikain! Komodina, oso ondo. Komodina zuentzat. Baderko askatu dugu lehenengo eskua, eta bigarren eskua ez dagoena izango da, Itziar Ander zebok erantzuten bigarren esku honetan hasi beti, eta lehenengo, galdera, ikurrak piztuko zaizkigu, eta zein da Mexikoko desertua? Uyuni, Gobi, Sonora, Simpson. Sonora? Oso ondo. Zapato australian dago. Letra. Itziar Ander, nola jarraitzen du Xabi Solanok kantuan? Kristalan lausontzen duen, lurrinak kendu gabe, eta ni badakit. Nire alboan zaudela, zure begien ondoan nagoela, beti egongo zarela gurean, zure irria ez dudala ahaztuko. Zure begien ondoan nagoela. Eta ni badakit, zure begien ondoan nagoela. Oso ondo. Ene. Nola esaten da fidagaitza, Bermion? Sartena, fartena, kartena, tartena. Kartena? Errebatea. Fartena. Errebatea. Sartena. Oso ondo. Bai, Sartena zue... Sartena. Sartena zu nebreitzek eman. Txingau eta bai, Sartena baina. zu. Oso ondo. Itziar Ander. Zein urtetakoa da Gangnam Style kantua? 2012, 2015, 2017, 2019? 2015.
Errebotea, Jokin Unas? 2012. Oso ondo. Oraindik ere ezkontza batzuetan entzuten da. Ba, ondo? Alde batetik bestera, azuteko. Izebak eta zoratu. Bai. Ba, Itziarrander jarraitu egingo dugu. Urrengo galderak, dio. Ze urtetan jokatu zen lehen aldiz, emakumezkoen Kontxako Bandera? 2002, 2004, 2005, 2008. 2002. Jokin, Unas? 2004. Jon Asier? 2005. 2008. Ara, venga. Itziarrander entzun. Letra. Gogoan hartzen ditut joan zineneko berbak, beltzaz jantzitako gizonen oioen ardian. Nortzen Urgabe, musika taldeko abeslaria. Rafa Rueda, Agus Barandiaran, Xabi Solano, Xabi San Sebastián. Agus Barandiaran? Oso ondo, orain Korrontzin. Lehen Lehen, Urgabe. D. Ondo? Gauzak beltz ikusten direnean. Olatz Salvadorren kantu batetik hartu dugu. Zenbat kilometro orduko abiaduran ematen dio lurrak bere buruari bira? 200, 400, 900, 1600. 900? Jokin Unas? 1600. Oso ondo. I. Eta askatzeko aukera? Askatzeko aukera. Ja, paso. Bai. Oraindik ez. Itziarrander. Zer kendu dugu argazkitik? Oreina, pertsona, landarea, txakurra. Persona? Oso ondo. Te, Ni lurreko abiadurarekin abil. Hau, azkar da, arin. Bai. Osa, espaziotik abiltz. Eta Deskara lasai konturetuten, bitartean, claro. Arin, Itziarretander. Ez, Zein da zetan gana abeslariaren izena? Sergio, Xabi, Anton, Carlos. Sergio. Errebotea. Carlos. Carlos Tangana. Anton. Anton Alvarez. Antxon, zer izenako? Utxito, bai, Anton. Nik bite, haha, berak bat. Eta letra gehiago? Itxun. A ber, Asier. Asierrek Tangana nahi du. venga, eskua askatzeko aukera. Bai. Jon Asier. Dena da zurra eta ikara eta gu erortzen hasi gara. Akats txiki bat, egon da hor. Bai? Itziarrander, zaguntza galdera. Igual, hori. Gorputzeko zein ataletan dago, koroidea. Azken galdera da. Begia, bihotza, hanka belarria. Bihotza? Errebotea. Begia. Jokin Unas, zuzena da, eta azken aukera esku askatzeko. Dena da lurra eta ikara, eta gu erortzen hasi gara. Zuzena da. Osondo. Big time. Komo dina. Jokin eta Unasen zat. Bat irabazi eta beste bat irabazeko aukera orain. Hau zuen esaldia. Moda hau arriskutsua baita, erne? Nola esaten da arrapaladan, Bolibarren, bilbotzien, ziztubitxien, perrotzien edo azbitxien? Ziztu-bitxien. Ez. Txien. Perrotxien. Perrotxien. Ondo, Asier. Zeta. Non egin ziren 1998ko Olinpiar Jokoak? Mosku, Seul, Barcelona, Los Angeles. Los Angeles. Ez? Seul. Asier, erregotean, erne, Osondo, Los Angeles 84. Ah, Amasi. Ia musika bizka batekin. Jokin una. Baina, zenbat bari, zenbat kide ziren Backstreet Boys taldean? 3, 4, 5, 6... Bost. Ondo, hori bai, letra.
Aurrera. Zer ez da proteinatan aberatsa? Oilaskoa, tofua, arrautza edo platanoa? Platanoa. Ondo, platanoa du Potasioa. potazioa. Ja, ba, potasioak laguntzen duen esaldi askatzen, oraindik ez? Ez. Zein da ibilbediren kantu honen izenburua? Aldatu egin zara, baliteke egia izatea. Wow. Wow. Iesean, isa, sua edo zaldizangarra? Zaldi zangarra. Ez? Iesean. Ezken aukera? Sua. Bai. Ka! Aurrera ingo dugu, Jokin Unax. Zein koloretakoa da argazkiko horma? Zuria, gorria, horia edo berdea? Berdia. Ez? Horia. Aixer, hori da, hori. Oso ondo. Hori da, hori. Asmatzen zerko ga. Saiatu, ba? Azken ezkontzan egin nuen tatuajeaz damu naiz. Bai? Bai? Ni ez. Ni ez, dio, baina zuzena, ba? Ondo! Komodina! Erne, modan omen dago ezkontzetan tatuaje egileak kontratatzea. Zer zara, Britney Spears? Bai, bueno, markagailuak momentuz. Zuek ez, ezta? Tatuajerik ez, momentuz. Ezkontzan eginda. Jonas Bier Watson 30 eta komodina. Itziar Rander 380 eta komodina. Jokin Unax 370 eta komodina. Gero aldetxu horiek izaten die, ba? Ai, falta motatzen ditugunak. Adi, 3 taldeak, ez dago ezer erabakita, zein da zuzena dator. 11 kontzeptu, 8 zuzenak dira, 3 okerrak, bakoitzak komodina daukazue, eta Jon Asier, zebuk erantzuten lehenengo erronda honetan. Sukaldariak dira lanbidez. Hori da, jakin nahi duguna. Eneko Atxa, Angelita Alfaro, Seila, Elortza, Hilario Arbelaitz, Lucia Goñi, Maitane Urbieta, Angela Arregi, Eba Arginano, Naiat Kanatxe, Aitor Elizegi, Aiztea Oian Eder. Eneko Atxa. Itziar Rander, Ebat Giñano. Jokin Unax, Najat Kanatxe. Sukaldaria eta aktore. Hilario Arbelaitz. Bai, ez da. Mitiko bat, zuberoan. Aizpe Oian Eder. Telebistan ere ikusi genuen. Jokin Unax, Angelita Alfaro. Nafar sukaldaritzan aditua. Jon Asier, Lucia Goñi. Bertsolari ere, bai? Komodina, ez? Ah, ja, bai. Ah, Komodina. Ja. erantzun zuzen bakarra daukagu panelean. Komodina erabilita Itziar Rander zauentzat. Aitor Elizegirekin. Puntu. Atletikeko presidente izan dakoa, Ea? sukaldaria. Itziar Rander, komodin bari geratu gara, baina oso ondo erabilita. Taulako puntu guztiak zauentzat. Bigarren errondan zeuek erantzuten hasi, irakaskuntzarekin lotutako siglak. AIF, KA, HH, EIRE, BIE, NOB, NOP, DBH, BES, NUP, EHU, LOMSE. Lomze. Hizkuntzaren kalitatea hobetzeko lege organikoa, Espainiarra. Jokin Unax, DBH. Derrigorrezko bigarren hezkuntza. Jon Asier, HH. Haur hezkuntza. Itziar Rander, EHU. Euskal Herriko Unibertsitatea. Jokin Unax, AIF. Arabako Ikastolen Federazioa. Nup. Nafarroako Unibertsitate Publikoa. Itziar Rander, Ez dakit, ez dakit. Ez que sonatzen. Eire? Unibertsitateko Euskal Irakasleen Elkartea. Jokin Unax, hor daude 3 akats, baina erantzun zuzen bakarra. Komodina. Baina,
komodinarekin zuentzat zegokiena. Argitu da, Bizkaiko ikastaroa elkartea, 150 puntu. Osondo, Jokin Unas, 3. ronda, hortxe markagailuak momentu honetan, eta iaz gertatzen den, Euskal Herriko moda diseinatzaileak nahi ditugu. Pello Armendariz, Kontxu Uzkudun, Iraia Oiartzabal, Modesto Lomba, Miriam Okariz, Jon Fiz, Santi Ausmendi, Iratiz Irizar, Cristobal Valenciaga, Clara Bilbao, Jon Santacana. Cristobal Valenciaga. Jon Asier. Jon Santacana. Eskiatzailea da. Jon Asier, errondotik kanpo, geratuko zarete. Itzi Arrander. Bai, esan. Pello Armendariz. Zideik ez dut, ez dakit. Eskakeitan taldean ezagutu genuen abeslaria. Jokin Unas, erantzun zuzen, bakarra lortu beharko zenukete aurrera egiteko. Irati Irizar. Bakarra zegoen, Eta horixe aukeratua. errondotik kanpo ez duzu lortuko. Puntutxu, 10 puntutxura geratu gara. 530, Jon Asier. 540, Itzi Arrander. 520, Jokin eta Unas. Pena. Pena galanta, Jokin Unas, askotan aipatzen dugu Miluzen zortea ere alde behar izaten dela, ez duzu ehala izan, Zenbat aukera zuzen zeuden, eta txaka. Okerreko aukeratu dugu. Besteanak. Dena den, aukera zuzena ona izan da Miluzera etortzea. Bai. Dudipe. Gustora aritu zarete. Bai. Pena, gurekin saio peixiago, ez aukera izatea. Baina, bueno, hemendik aurrera, artearen historian, jarraituko duzu, historia egiten ere bai. Ze bizitatxe gina guretzat, Jokin Oso Unas. gator. Zuek egotik hemen, eskerrik asko. Beraiek ere ez dakiten nola, baina Jon eta Asier, bizirik zarete oraindik? Milagroa. Hala izan da, Miraria segulakoa. Aurrera egitea lortu duzu hori bai, Itzi Arrander zuek erososiago, ezta? Bueno, Baina Nahiko zer larri, dator orain, Ander? Sokatira. Entzun dute lankidek zure iradokizuna eta momentuz ez daukagu soka fisikorik. Baina burua astindu hori ere fisikoa baita. Bikote, Jon Asier zuek hasita, hartu lekua mesedez, sokatirara goaz. Denbora. Zein da munduan erabiltzaile gehien dituen sare soziala? Instagram. Facebook. Ze esan nahi dute doka siglek. Donostiako kafe antzokia. Zuzen. Zein kirol asmatu zuen Kano Gigorok? Futbola. Judoa. Zer irudikatzen du txorimaloak? usatzeko Zein persona. irudikatzen du? Persona. Pertsona, zuzen. Zein hiritan sortu zen Guns N' Roses musikataldea? California. Los Angeles. Nork esaten dio beleari ipurbeltz? Zozoak. Zuzen. 1900etik gora, zein urtetan sortu zen egungo Saski Baskonia den taldea? 1940. 52, zein kontinentetan dago Bahrein? Asia. Asian. Zein zuaitzez osatuta dago Lerdoia? Pinua. Pinua. Zein izan zen burubero saioko aurkezlea? Kika Monardiz. Bai. Zein urtetan igo zen lehenengo mailara Eibar futbol taldeko lehen taldea? 2016. Malau. Zein ohiko instrumentutan integratuta dago txindata? Bateria. Baterian. Mahomaren heriotzaren ondoren, ze titulu erabili zuten Islandar agintariek? Jainkoa. Kalifa, zenbat belarri ditu Pirineoetako hartz heldu batek? 2. 2. Gordetxolan bazaude, zein lurraldetan zaude? Nafarro. Bizkaian. Zein musika mota egiten du Metallica taldeak? Metala. Heavy metala bai. Zein kiroletan aritzen da Aingeru de la Fuente eugiarra? Pilotan. Bikain. Gorputzeko zein organotan aurkituko ditugu letaginak? Ahoan. Ahoan. Zein koloretakoak ziren Bizkaibusak berdeak izan baino lehen? Xuriak. Horiak, zein hiritan du jatorria paellak? Valentzian. Bai. Ze izen ez da ezaguna sudurreko bi zuloen artean egiten den piercinga? Septuma. Septuma. Zenbat urte bete zituen 2022an, 2007an jaio zen pertsonak? 15. Bai. Zein kiroletan aritzen da Maider Unda? Borroka liurrea. Bai. Armei fobia badiezu, zein fobia mota duzu? Aracnofobia. Zuzen.
Zenbat Michelin izar batzen dituzte guztira, atxa eta arzaken jatetxeek. 10. 8. Zakurrak, zaunka eta azeriak. Paso. Zaunka, zein urtetan edo ze urtera arte luzatu zuen kontratua iazko denboraldian Atletikeko jokalarien Oian Sanzetek. Galdera irakurtzeko ere denborarik ez? Azkar mugitzen delako azken segundetan, Jon Asier sesokatire derra ikusi digun. Gaur ez. Hau nobedadi da zuentzat, Bai. Bueno, finalik gaur ez, miluzen bizirik bai bikote asko da hori, eta hurrengoen zita bazuekin. Haupa zuek! Goikote! Eta alako batean, hirugarrenean zehazki, Ander eta Itziar finaleratu gara. Soka fisikoa izan da nola baitu orduan? Bueno, heldulekua harrapatu dugu. Indarra eman dugu horrek. Bai, ez da? Ideia horrek. Eta indar gehiago. Bueno, urduritasunak, ere bai, orain, akaso? Joan ziren. Bai, Bai. joan ziren urduritasunak. Datorrela zakua, aukeran. Bai. Gaur, jokoan, 58.000 serie. Buah, dirutza, Datorrela zakua, eta datorrela gure publikoa berriz ere nahi duzunean gobiatuta, eskerrik asko! Aupa zuek! Donostia! Bide berri instituto galagunak! Mundiala! Oso Zurekin onak. egote egun hauek! Ander Itziar, etxeko deialdia, gurekin bat egiteko momentua. Atara aplikazioa, Milusako aplikazioa, eta gurekin bat egin, eta ia trebienan ordan, eta hobien moldatzen dena. Ander Itziar, zeratarako umetan, ze gaitasun berezi zen ituzten zuek? Umetan haunitzikan ez egia da. Ume arruntak. Gezurtxo batzuk erran. Ondo, bueno. gezurtia izan, oso ondo. Elkarri lagundure bai, Baita ere, Bueno, ondo. Bai. Ez da kasua izango egian, Ander Itziar, sorteo non. Eskerrik asko. Aur miragarri edo aur prodigioak izan dira denbora. Pablo Picasso, bai edo ez? Egia. Umia. Nadia Comaneci. Marie Curie. Eskumia ez dakit. Igual bai, aitzen. Pablo Sarasate. Hau da. Teatera, elektronika. Jodie Foster. Umia, Ricky Gervais. ez dakitzen. Yoko Ono. Ez. Carl Benz. Bai. Arthur Rimbaud. Coco Chanel. Bai. A ver. Blaise Pascal. Ez. Egia estatu egingo dugu, amaikakoa kokatu dugu. Zazpi. Akats. Aur miragarri edo prodigioak izan dira. Kanduko dugu mariko. Hau ez du uste. Haur ez. Marikuriz mongo non ez. Aposanga. Eta Picasso ere benga. Ez datu. Hiru. Bueno. Oso aldaketa egokiak. 3, akats. Hori da. Antzerkiko... Ez du uste, antzerkiko zinekako da. Bai. Azken egiaztapen egiteko 25 segundo ditugu, bueno. Inen du... Hau da... Jateko nuke hau, eta beltza behar dugu, ez? Hau bai. egiaztapena. San Joti eta Pascal. Bai. Akats bakarra. Nesuna. Aldatuko dugu. Venga. Hamar segundo. Karba dugu. Zein ikan dugu. Ez que Picasso umetik hasi zen Venga. pintatzen. Venga. Umetik ez zen hasiko. Denbora. Ander Itziar. Urrezko galdera. Lantoki edo etxe propioa izan dute Biarritzen bik. Denbora. Eta, Bertzi? Bai, igual bai. Hau nengo zen. Nengo zen, piko zen, udubildu. Bai, venga. Igual Pascal, Ja, binez. Ander eta Itziar. Zebuz? Nahiko lan. Uste mi hobekio, alare. Gerturatu zarete, bai. Ne jotzen joan gara bai.
geratu garen. Coco Chanel. Etzen aur miragarria, aur prodigioa izan, zuzena da? Zuzen, bere lehen bilduma, 33 urte inguru zituela aurkeztu baitzuen. Yoko Ono, bez. Ospetsu bilakatu zen Fluxus korrontean sartu zenean, orduragoia ondo kozkortuta. Zar prodigioa bada, Nadia Comaneci, bai, zuzena da? Gimnasian 10rekoa lortu zuen 14 urterekin. Jodie Foster, bai, zuzena da? 8 urte zituela hasi baitzen, zinema gintzan. Pablo Sarasate, aur prodigioa, bai. Bai? 7 urterekin eman zuen lehen kontzertua. Marie Curie, historian sartutako emakumea, baina aur prodigioa? Ez. 24 urterekin joan zen Parisera ikasketak bukatzera. 24 urte. Rimbaud, aur prodigioa, zuzena da? Pentsa, Victor Hugok Shakespeare umetxoa izendatu zuen. Oso goiz nabarmendu baitzen. Poeta, bai. Carl Benz, bai? Gerora Mercedes-Benz marka sortuko zuen. 15 urterekin hasi zen unibertsitatean. Bueno, 100 euro, Ander Itziar. Bizkanako egu ez. Blaise Pascal. Bai. Aur miragarria, zuzena da? Pascalen irukiak bere izena darama, 16 urte zituela azaldu zuen. Picasso gaixue alderik alde. Eraman duzuen. Azkenien, ezezkoan jarri dugu. Pablo Picasso margolari handia. Etzen aur miragarria izan, aur prodigioa izan, zuzena da? Etxebiakatxak Picasso... Lehen margolana 8 urterekin. 8 urterekin margotu zuen lehenbiziko hori da. Eta Ricky Gervais, humoregile britainiarra, The Office telesailaren sortzailea besteak beste, The Office sortu zuen 40 urte zituela. 225 euro, Ander Itziar. Osondo. 1000 euro. Eskuratzeko aukera oraindik. Urrezko galderaren erantzunik ez dakigulako. Hobeto 1000, noski, 225 baino. Ba, behin hasita. Lantoki edo etxe propioa izan dute Biarritzen bik. Hori galdetu dugu, horren erantzuna jakin nahi dugu. Bi aukerak zuzenak izan behar dira, urrezko galderaren sari hori eskuratzeko, eta pausuz pausu, hasiko gara. Coco Chanel. Bai? 1915an bere lehen jostun etxea ireki baitzuen Biarritzen, bai? Oso etxe polita da, kasinuen plazatiko lan apurtxu beti gota, egondako nahi bertan eta zoragarria da. 1000 euro, Ander Itziar, urrezko galderari esker. Biarritzen. Etxe bat. Rimbaud, esate baterako. 1000 euro jokoan. Zuzena da? Pablo, Sarasate, zeukan etxea. Itziar, Ander, baina pena dugu batera ez, Azizaren eta zuen etxea eraikitzen bizkanaka, 225 euro. Lehenbiziko dirutxoa irabazitan minuzen, apa bikote? Oso ondo, eta zuek etxetik, zauzien lekotik eskerrik asko hortze gotia errenta hori jarraitzen, zorionak etxeko danari, Agur!